Suminduta atera gara gaur zinetik egia esan Tardes de Soledad Albert Serraren dokumentala ikusita ze izan da hori odolaren mintzoa eta tortura zezenen tortura ikusi dugu zezenketen inguruko dokumental bat egin du Albert Serra zinemagile kataluniarrak eta torero bat da protagonista bai baina zezenketen oso irudi gertukoak eta ikusten da benetan zezena nola ari dan sufritzen eta egia esan balio beharko luke dokumental honek erabakiak hartzen dituztenek ikusteko ze basakeria dan eta ze zentzugabekeria dan gaur egun ba zezenketa bezalako olako arteak mantentzea. Gero pelikula berez Serrarena hori ere epaitu behar duolako kritiketan ez dugu epaitzen nola itere gizarte gai bat baizik eta pelikula nahiko ondo dago esan dezagun dokumental gisa indartsua da eta irudi aldetik ere momentuak baditu esate baterako toreroa jantzen ari denean eta baleko dokumentala nahizik eta oso luzea den bi ordu eta bost minutu irauten dituen, eta tira. Hor gelditzen da, hausnarketarako, dudarik gabe, ez dugu uste Serrak eginduenik jendeak edo boteretsuek erabaki dezaten zezenketak zabatu egin behar direla, baina nire ustez bai. Torturan inguruko dokumentalak ikusi izan ditugu zinemaldian, eta hau benetan zezenaren torturaren inguruko lan bat da, eta hemen gertatzen dena da, torturatzaileak, torturatzaileak, heroi gisa eta arte baten heroi gisa saltzen dituzte eta esabaterako banderillero bat dago etengabe laudatuz torero hona dan eta han eta hemen esaten dio oletuz huevos eta sekulakoa dela eta bueno, badaude baitaren momentu batzutan ez dakit maskulinitate toksikoaren eta matxismoaren adierazpideak bai hitzetan eta keinuetan ere bai. Eta beste bi lan ere sail ofizialekoak lehian dauden pelikula pare bat ere ditugu aipatzeko oso desberdinak zezenketaren dokumentaletik. Batetik The End musikala, Joshua Oppenheimer zinemagiarena. Oppenheimer oso abila izan da dokumentaletan eta dokumental sozial indartsuak egin ditu, Indonesian eta beste toki batzuetan, eta kasu honetan lehenengo aldia sartu da fikzioan, eta oso fikzio bereztia. Musikala delako, baita ere kontatzen du familia bat, egoera apokaliptiko batean, luxuzko bunker batean bizi dena, eta gero hor gertatzen da, kanpotik elementu bat iristen da, emakume beltz bat iristen da bertara, hasieran kaleratu egin nahi dute, gero familian murgiltzen da, eta aktore afroamerikar hori Moses Ingram da, eta benetan bera entzutea kantatzen, zoragarria ze ondo kantatzen duen emakume horrek, eta gero gainontzeko aktorek ere, bueno, onak eta zaunak dira, Tilda Swinton esateraterako, entzungo dugu kantuan, eta pelikula hori luzea da, bi ordu terdi, pixka bat motzago izan balitz ondo, baina behitu gaur za interesgarriak, eta akaso sariren bat ere irabazi dezake. Eta azkenik bukatzeko hirugarren lana, gaur ikusi duguna El lugar de la otra, Maite Alberdi txiletarrarena, dezentzio pixka bat hartu duz, bere aurreko bilanak asko gustatu zitzezian, El agente topo eta La memoria infinita, haiek pixka bat gehiago dokumentaleruntz jotzen zuten, eta hau bere lehenengo fikziozko lana zen, nahiz eta benetako gertaera batzutan oinarrituta dagoen. Baina ez dakit akaso ere izango den Netflix hartuta dagoelako proiektuan kontua da nahi eta ezin bat antzematen dela pelikula hortan kontatzen du nola 1950ko hamarkadan Santiagon emakume batek akatzen duen bere maitalea eta gero han epaiketegian idazkari bezala dagoen emakume batek nolabait ere daukal ilura bat kasuarekin eta jarri nahi duen beste emakume horren tokian eta hala ere berandu lortzen du pixka bat ikuslearen arreta bere ganatzea eta espero dugu etorkizunean Maite Alberdik lan hobeak egitea fikzioan ere aritzea baina kasu honetan El lugar de la otra ez da izango sail ofizialeko pelikulen artean nabarmenen artean geldituko dena bihar ere izango duzu kontatuta bihar arte.